Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ya está.
Etorri me honena.
esan diot, lesakatik egiten emakume gazte, lerro dantza taldeko. Entzai? Horrela, haitzen da gehiago? Bai? Eskerrik asko tekniko. Berriz errango duz. Lesakatik hartu den emakume dantza talde bat da, beti gazte lerro dantza taldea intzuzen ere. Gehienak bortzirikoak diren, nio badakit txumildar bat badela hortikan eta baliteke beste herriren bateko ere bai. Batzuk berriak dira, beraz ez dituzte dantza guztiak egingo. Bino nago seguro, bertziak bertzaino minko dituztela, bale? Egiten juzten kanta hauetako batzuk, balsak dira eta besteen baiteko, bale? Disfrutatu! Como si de repente fuera otro país. Aquella gente, aquella música nueva para mí. Un hombre viejo se me acercó y así me habló.
Gracias.